San Juanak Eibarren tradizioa, kultura eta herriaren topagunea dira. Horregaitik, Eibarren gaurren 3. atal honek San Juan jaiak izango ditu ardatz. Helburua ez da soilik aurtengo egitaraua aurkeztea, baizik eta jaiek herriaren identitatean, kulturan eta bizitza sozialean duten garrantziaz aritzea. Gainera, udalak antolakuntza lanetan ez dago bakarrik, inolaz ere ez. Beraz, saio hau, aitzakia dugu herriko elkarteak eta bestelako eragileak ezagutarazteko. Udalaren teknikarengana jotzen dugu San Juan jaien sekretuak agerian jartzeko. Eta hauetatik kultura arduradun teknikoa, Jose Luis González, Izengoitiz Pospolo dugu. Bai. Jose Luis Pospolo. Bai. Susara, Susiria, Izengoitiz horrekin. Ez daukat inolako problemarik. Danetatik egiten dugu kultura sailean eta udaletxean jai onak izateko. Eta bestetik dugu jaien partaide bat oso historikoa herrian, Jesus Mari Bustindui, txus. Bai, Zurekin txus. kaixo. Bai. Lehenengo galdera botako diot Pospolori. Zergaitik dira garrantzitsuak Eibarren jaiak, San Juan jaiak? Bueno, ni pentsatzen dut herri guztietan, herriko jaiak dira munduko jai honenak, ez? Eibarko San Juanak dira munduko jai honenak eibartarrentzat. Zer egiten dute Eibarko San Juanek? Batzen gaituzte batez ere. Hor antolatzen ditugun ekitaldiak alde batetik, tradizionalak, danborradak, Lezarrako dutxaineroei harrera eta kalejira, zu artifiziala, Kuntzaga plazan izango ditugun berbenak eta bat, zer egiten du herria batu. Eta hori da lortzen duguna. Nortasuna, identitatea eta hor dagoela. Beste aldetik, herriko taldeek, zenbait taldeek, nahi dute herriko jaietan parte hartzea. Demagun, dantza eskolek ametzen dute bere kurtsoa eta egin nahi dute ikuskizun bat, eta horretarako kolizo erabiltzen dute, eta programan sartzeko. Beste aldetik, zeramika eta margo eskola, kezka dantza taldea dantzari eguna prestatzen du. Eta, moldatzen dugu ekain luze bat, San Juanak luzeak, eta 3. atala dira ikuskizunak, eta hor, uztartzen ditugu kale antzerkiak, umei zuzendutako pozgarriak eta aurparkiak, kaleko antzerkia, berbena, kontzertuak, eta horrekin moldatzen dugu programa. Baina berriz dino, batez ere, herriko jaiek egite helburua da herria batzea eta danok batera ospatzea egun batzuk. Txus, zu parte aktiboa zara, San Juan jaietan, sentimendu honekin bat zatoz? Eibartarra naiz, zera nez, ez? Nik gazte nintzanean nik parte hartzen adan bestia gaztia bezala, ez? Baina, holako, momentu baten, konturatu nintzen, igual, beste parte bat hartu parte hartzeko beste modu bat nekada, ez? Orduan, hasi nintzen, pixka sartzen saltzetan. Adibidez, tamborradan baina aurretik, nik izan nintzen, sortu ginen talde bat, betikuak. Betikua taldea helburu bakarra eukidau betidanik jentia ondo pasatzia. Guk prestatu dugu gauza batzuk, ekintza batzuk eta, baina dana beti burutuak jentia ondo pasatzea. Kaleko jolasak, kale girua sortzia, ez? Horretaz batera, pentsatzen dugu, damorran parte hartzia, igual importanti izango zala, ez? Orduan, harramenetan jarri ginen damorrako batzordiakin, eta sortu ginen beste talde batzu, damorra barruan dakau betikoa daka beran konpainia, ez? Orduan, holan hasi ginen, lehenengo hasieran parte hartzen, baina gero ja hasi nintzen pixkat antolakuntzan laguntzen gixen bat, ez? Orduan, laguntza horretan, piku ez da izan bat urte dian, eta taldian, nire atzetik, nire ez bakarra, nire atzetik, badoz beste batzuk,
nerekin batera etorri dianak eta parte hartzen duten honeko. Osea, alde batetik parte hartzia, niretzako garrantzia, bueno, danborra jo, adibidez, kupela jo, baina gero laguntzia antolatzen niretzako oso batzea. Eta hori dara, nire pixkat herriari, ez da, Eibartar bezala, aportazio bat egitea, ez? Eta gehien gustatzen zaizun unena, zein da? Ez da, gehiena, ez da, nik dultzainurena da, poskolok esan da moduan, ez? Olako, ez da, gauza simple bat da, azkenian kale jira bat da, ez da besterik, guk jaten estazio kalera, dultzainurena etortzen dira, eta pare bat pieza jo ondoren, kale jiran joaten dira unzara gaino, ez da? Unzara zetan da txupinazua, eta ibilbide hori, jentia zelan ikusten duzu, eta albotan, ez da bakarrik jentia kale jiran, ez da ikusten. Zera, ez zinio kalean danborra azten denean, zara goltzanirok azten direnean danborrarekin, hor dago 10 segundu danborrarekin, eta gero dultzaina azten denean, osea, pentsatzen dut, zera, hor gauden guztiok, txundituta, osea da, niretzat momentu... Zirganagarria, edo, bai. Eta, zera, kanpotik etortzen direnak, osea, geratzen direla, baina zer gertatzen da momentu honetan. Normalian, pañolua, zapia jartzia zaten da momentu horretan. Asko eta asko, beste batzuk guntzaren ditute, baina momentuan hoxe danborra edo dultzainak azten direnean soinua entzuten dozunia da, ordu da, zapia jazteko momentua, ez? Zapia jartzeko, ja, unea gertu dago, pospolo, zeintzuk dira urtengo egitarauaren ekitaldi nagusiak? Bueno, ez dakit, errepikatzea da, osea, batzutan geratzen gara kontzertuekin eta ni beti geratzen naiz tradiziozko ekitaldiarekin, osea, Lizarrako dultzaineruen harrera niretzat kriston garrantzia du, danborrada, musika bandaren kontzertua, txistulari usartzak egiten duen kalejirak, niretzak dira, ez dakit momentu onena jaixetan. Gero, izango dugula Leire Martínez, kriston kontzertua, izango ditugula Jonkas, kriston kontzertua, Kaparrak, Maialen Ibarra, bai, Lisker taldea izango dugula, Jamaika Show orkestra. Etorriko dira antzerki taldeak antzestera, osea, momentu oso politzak, jolasak izango ditugula Untxaga plazan, parkeak eta momentu politzak eta ikusiko dira eta bakutzak disfrutatuko du. Baina, tradiziozkoak, singularitatea ematen dioten herriari horiek dira niretzat momentu importanteenak. Hau entzutean, danborradan da aparte, zerbait apuntatu duzu ja agendan? Legunduko naiz, zematak geixen, ekitaldi gehiera joantek, hori da geuzia. Gero, danborra ezpatu ezkeo, azken bi urtetan ganera eukidu lako butzakada handi bat. Bai, herriko gaztiak, danborran beti izan dugu nahiko jentia, ez? Baina, urte batzuk egon igual, motela egon dala, kupela falta, eta pixka moteltxua. Eta igaz, ez da gizeaitik, elkartu zian Ibarko gaztiak, eta erabaki zuen, danborran urtetzia. Eta agertu zian, ganera, egun bat gazte, batera, ez? Aurten horrek egun etxuria erpikatzeko guekin dauz, eta ganera gehitu indaz, beste 50 isiago gutxi gora bera, berrixea datoz. Orduan, damorra beste butzaka hundi bat deukida, ez? Hori da, herriaren nortasuna transmititzea, hori da, gazteekin, bai, polita da. Hau da, partaide baten esperientzia, baina udalan ikuspegitik nola antoratzen dira San Juan jaiak? Epea dinot. Zenbat hilabeteko lana dago atzean? Azten gara ozta horrengo gunean. Bai, ikertu behar da, ekitaldia nola jun diren, eta horren arabera azten zaraia moldatzen eta punteak hartzen. Errezerbak egin behar ditu, data begiratu, eta eta zenbait herriko taldeekin, gora berak eztabaidatu eta konfirmatu.
Beste aldetik, Eibarko udalaren lana zein da, jaiak antolatzea eta jendea ez konturatzea jaisetan edo antolakuntza atzetikan dagoela. Honekin zer esan nahi dut, Eibarko brigada hor dagoela JK lan egiten dana presizateko. Eibarko udaltzainek atzetikan lan egiten, trafikuak, alejirak eta ez dakit zenbait gauzak laguntzen. Interventorea eta ekonomia sailak bere lana egin du ordainketak egiteko. Kriston lana dago atzetikan. 31 talde parte hartu dute jaisetan, edo parte hartuko dute bere proposamenarekin, bere ekitaldiekin. Gutxi gorabehera 100 ekitalde inguru aurrera joango direla, gutxi gorabehera 200 kontratu luzatuko ditu, gutxi gorabehera 400 parte, laneko parteak bidaliko ditugu egiteko elektrizista, baia, kamioia, ondarra, ez da. Eta hori dana, honena da ez ikustea, jendea ez konturatzea, baina atzetikan gabiltza udala bezala. Eta baita ere, ziurtasuna ziurtatu. Jaizetan, aglomerazioak dago, jende pilo bat etortzen da, plaza momentutan jende gainezka dago, eta atzetikan, bai udaltzaina, bai kultur saila, hor gabiltzala, dana ondo joateko eta jaiunak izateko. Eta hori batzutan ez dala ikusten, hobeto, jende askonturatzea, sensazional hori da, baina kriston dana dago atzetikan. Bioi, amaitzeko mezu bat, bai herritarrei, gonbidapen herritarrei edo kanpotarrei, bai? Ni beti esaten dut, ondo pasau eta gora San Juanak, ez dago besterik, aurrera. Eta beso zabalik daude? Ez haudete? Bai. Ganera, ez da jaixeta makarrik. Ibarren, olako famatxua daka inguruan, zirik beste herri batzutan ibiltzen ezenean, segiro damen urte guztian. Orduan, pentsau, San Jonetan gexotan horretan. Eta zabalik, klaro, zabalik dani etorbezian edabena, hori da. Hori errespetuz eta zentzuz gertzakin ezkero, dana da, atia zabali da, uste dune. Bai, egia da, San Juanak ez direla egitarau utze bat bakarrik. Eibarren nortasuna, tradizioa eta komunitatea islatzen dituzten egunak baizik. Beraz bakarrik esatea, gora San Juan. Eta gora Eibar. Gora San Juan, da gora Eibar, bai. Eta datorren Eibarren gaur arte.